Aurten ere gogoratuko dugu Noainen izandako bataila, non nafartarrek gaur egun arte independentzia galdu zutela. Hemen honi buruz hitz egiteko daukagu Angel Rekalde. Ongi etorri, zer moduz? Ondo. Arrazoi duzu, beste urtetan bezala, urtero egiten dugu olako ekimena, olako ekitaldia, gauza desberdinekin. Eta, konta eguzu, nola izan zen bataila? Gertaera historikoa oso garrantzitsua guretzat, Nafar bezala, Euskaldunentzat. Badakizu, 1512an Albako dukea inbaditu zuela gure herria, Nafarra, eta konkista hasi zan. Hain ezaguna ez dena da, hori zela eta Nafarrak resistentzia aurkeztu zuten, eta 18 urteko gerra izan zela, ez da hain ezaguna, baina gero gertaera batzuk, Amaiurko borroka edo Hondarribikoa, Noaingo bataila hau baita ere, edo bestelako figurak baita ere, Catalina de Foix, edo Pedro de Navarra, olako figurak ezagunak, ez? Baina guzti hori kontestu hortan sartzen da, ez? Gerraren kontestuan. 18 urte horietan, pixka denetatik, ez? 3 saio nagusiak izan ziren, lehendabiziko momentuan noriteko erreakzioa, porrota, ez zen aurrera atera. Handik urte batzutara, errege katoliko famatua Fernando Falsarioa edo hil zan, eta Nafarrek uste zuten, 1516an uste zuten momentu egokia zela berriro beste saiakera, baita ere porrota, Pedro Navarra harrapatua izan zen, eta barta. Eta 1521an, Gaztela matxina bat izan zen, komunaroen matxina da. Orduan, Nafarrek berriro pentsatzen, hau da gurea, aprobetxatu behar dugu, indar guztiak bueltatu dira Gaztelara, hango matxina da kontrolatzeko eta hori, herria gure esku dago. Eta orduan saiatu ziren, olako saiakera bat edo berriro matxinada bat egiten. Eta nahiko potente eta nahiko ondo antolatua. Hori zela eta hilabete batez Nafarroa independiente izan zen. Indar guztia bildu zituzten, aliatuak, frantsesak, Asparroz generalak, frantsesa, etorri izan bere gaskoien indarrekin, aliatu ezala, baina hor Nafar guztiak bildu ziren. Batez ere, herri guztietan izandako matxinatuak, Lizarrakoak, Iruñeko batailan hain zuzen, zauritua izan zen Ignacio Loyola famatua, bera militarra zen, militar espainola, eta horren ondorez zauritua oso larri, eta bere mistika hortik abiatu zen. Baina, guzti hori zela eta azkenean Nafarrek liberatu zuten lurraldea, eta hilabete batez Nafarroa independente izan zen berriro. Baina, Gaztelan konfliktoa edo matxina amaitu zenean, Bilalarren indar imperialak matxinatuak garaitu zituztenean, hartu zituzten bere indar guztiak eta Nafarroa etorri ziren. Eta orduan bi armada talka egin zuten, hain zuzen, Noainen. Eta talka hortan, indar askoz fuerteago Gaztelarrak ziren eta Nafarrak garaitua izan ziren. Esaten da, kriston triskantza izan zela, eta 5.000 Nafar, esaten zuten 8.000 gizon bildu zirela, eta 5.000 han gelditu zirela, aberia izugarria. Ezaguna da, gero hortik ja borroka galduta zegoen. Saiakera batzuk izan ziren gero, handik aldendutako batzuk hartu zuten Amaiur, eta bestelako saiakera, baina ja Noainen porrota izan zen. Hor, Nafar estadua garaitua izan zen. Hor ja desagertu zen estaduaren indar faktikoa. Gero, borondatea, kontzientzia, kultura, nahi dezuna, dena, junda galtzen. Baina indar bezala, han. Horregatik, han amaitu zen, eta horregatik guretzat da gogoratzeko fetxa edo toki esanguratsua. Guretzat hori da, estaduaren garaipena, garaituak izan ginela. Horregatik hori egiten duguna urtero, bestelako batailak edo bestelako gertaerak ezagunak dira arrazoi batengatik edo bestengatik, Amaiurrekoa edo Pedro de Navarra edo dira gogorapen puntualak.
baina gure ustez politikoki independentzia hemen galdu zen. Gu estadua ginela Europan, existitzen ginela, hor desagertu zen. Ta nola izan daiteke, konparatuz, Amaiurgo bataila edo beste izendatu duzun bestea, ezagutzen direla gehiago importantena baino? Hor sartzen gehan memoriaren funtzioa eta mekanismotan, ez? Memoriaren atal nagusia da transmisioa, transmititu behar da. Ez bada ezagutzen, isiltzen bada, edo bere esan nahia baztertzen bada, eta neurri baten hori gertatu zaigu, hori galtzen da. Transmisioa ezinbestekoa. Amaiur zergatik da ezaguna? Esaterako, Arturo Kampion eta hauek, bere garaikoak eta hori landu zutelako, monumentu bat jarri zuten, idatzi zuten, eta jendea enteratu zen. Hori ez baduzu egiten, galtzen da. Horregatik importante dira memoria guneak, ez? Hor transmititzen delako gertaeren hori esan nahia. Eta horrek jendeari ematen dio bere kontzientzia, zein nahi zen, zer gertatu den, gure herria nola ailegatu gehan, gaur izan arte, ez? Oso importantea da hori lantzea, eta askotan ez da lantzen. Horregatik egiten dugu ekitaldia hain zuzen, olako transmisioa bermatzeko edo jarraitzeko. Ondo, eta esai guzu, ze ekimen mota izango da, ze prestatu da duzu? Berez, esan dezagun, bi atal. Gauza gehiago daude, baina batez ere bi. Alde batetik, egun hortan, hori da, ekainaren 29an, berez uste, historikoki dela, ekainaren 30ean izan zela. Baina urtero egiten duguna da, ekainaren azken asteburuan edo ospatzen da, edo gorazten da, ez? Eta hori aurten tokatzen da 29an. Orduan, bi atal. Alde batetik, egun hortan egiten dena, eta hori da martxa bat bere egitarau guztiarekin, baina hori baino lehenago egiten duguna da aste kultural bat. Eta hor daude, hitzaldi batzuk, eta, bestelako. Aurten, egongo dira Xabier Irujo hitzaldi batekin, ez dakit esaten du, Xabier Irujo Lizarrako forua, eta holako gaiak jorratzeko, gure historiaren eta gure ondarearen gaiak jorratzeko. Mikel Sorauren gure imaginarioa, eta gero liburu desberdinen aurkezpena. Beini Agirre aurkezten du Gipuzkoaren historia nafarra, eta Koldo Martinez Garatek aurkezten du beste liburua Lapurdi irautza frantsesaren garaian, eta hori. Eta gero Iñaki Uriarte, Oda a la fabrika abandonada, gai desberdinak, ez? Horiek, azken fina izan da, kondestablen, astegunetan, egunero olako hitzaldi bat. Eta gero, larun batean izango dugu urtero egiten den martxa. Gaur egun, fase desberdinak izan ditugu, baina momentu honetan egiten dena da noaindik ateratzen da martxa goizeko 11etan, eta badoa Getzera. Getzen, badakizu, Ulibarrenaren monumentoa dagola, bataila hortan hildakoei, eta Ulibarrenaren monumentoan egiten da ekitaldi hori ez, olako omenaldi txiki bat, xume bat, eta normalean pregoilari batek kontatzen du olako diskurso txiki bat, olako ideia bat, eta hori aurten Asizko Urmeneta marrazkilaria egongo da, eta berak kontatuko digu, berak proposatu digu ideia bat, ez? Ideia da erresistentzia, herri existentzia, ez? Olako paralelismoa nola sortzen den, ez? Eta azken finean gure herria existitzeko etengabeko erresistentzia bat, hori, ez? Atal guztietan borroka horretan, baina baita ere kulturan, hizkuntzan, izaeran, ekonomian, bizitzeko beti, bizirauteko beti erresistentzia, beti ariketa gogor bat izan da euskaldunentzat, nafarrentzat. Ondo, ez dakit zerbait gehiago aipatu nahi duzun edo... Nik gonbidatuko nuke denei edo parte hartzea, egiten dugula bazkari bat herrian, Getzen, eta horretarako izena eman behar da, informazioa baita ere Navarralde webgunean daukagu, izena eman behar da, kontaktatu gurekin, eta telefonoa hor dago, webgunea hor dago, gure korreoa navarralde@gmail.com, edo nahi batzu telefonoa 948-210-5 ezaguna da, interneten oso erretxa da.
baina, bueno, merezi du, urtero elkartzen gea kuadrilla handi bat, baina, bueno, hori da gure ondarea, gure memoria, eta gure historia, azken finean hori da gaur egun garena egin gaituena. Ba, eskerrik asko, Angel. Eskerrik asko zuei, holako aukera emateagatik. Saioaren amaierara iritsi gara. Orain artearen ibilbidearekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.